hasieran jakin genuen oiz patronal estatalak jarri zuela eskuartzen dutzaleko Nafarroko hitzarmenaren aurkako salaketa, eta beno, ba, gaur etorri gara, ze bihar, berez maiatzak 17 aurreikusita zegoen epaiketa, azken momentuan bertan bera gelditu da, irailaren 28an izanen da, eta beno, gu uste dugu arriskuan jarraitzen duela hitzarmena, eta horregatik etorri gara Gurutzegorrira eta bihar Karitasera joko gara, ba, eskatzera hori hitzarmena ba, bizi-bizirik egon behar dela, langileen lanbaldintzak defendatu eta respetatu behar direla, eta ba, eskatzeko salaketa hori kentzeko.